Pello Reparaz naiz, musikaria, eta eszenatokiz eszenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna, eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da, Euskalonski. Mugarik gabeko euskaldunak munduan. Kaixo Euskalonskiok, gaur itsasoa zeharkatu eta Britainiar irletara joango gara, Londresera. Joan egaz joango gara, baina han bizikleta zibiliko gara, hiriaren barrunbeak ondo ezagutzeko. Hau zer da? Hau da horrekoa eta hau datzekoa? Ezagutzen hasita, inauteri xelebre bat ere ezagutuko dugu, Notting Hillekoa. Ez da gini presnekoen hortarako, guzti hortarako, Eta hango erritmoa gorputzean sartuta, bateria leia batean sartuko gara. Ea honik ateratzen garen. Eta beharko dugu bai honik atera, Royal Opera Houseen, geure bizitzako erronkarik zailena tokatuko baitzaigu. Munduko dantzari onenetako baten partnerrak izatea alajaina. Kamon lagunok, guazen Tamesi aldera. Kaixo, maite. Askata zura. Baitasuna erereta. Hau peszuek? Euskalonski. Euskalonski. ETB1 is the best. The best. Woo! Cool. Luister altijd. Hello London. Ingalaterrako bihotzean gaude. 1000 aurpegi dituen hiria. Monarkia eta errebeldia aurrez aurre jarri eta matxinada musikala sortu zuena. Hiriko bazterretan geratu dira Sherlock Holmesen aztarnak, Shakespeare eta Amy Winehouseen Lambro melankolikoa eta Beatlesen pausuak zebrabideetan. London lurra eta ura batzen dituena, dotoreziak araurik ez duen lekua. Ezker eskuin begiratuz, istorio txikiak eta istorio handiak kontatzen dituena. Ezkutuan daudenak eta agerikoak. London ezagutzen hasteko, Tamesi bazterrean egin dugu zita Gareth Popkins abokatu jaunarekin, hiriaren zentroan. Han, Tower Bridge mitikoa ikusteaz aparte, Galesetik heldu den istorio ezin interesgarriago bat ezagutuko dugu. Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko. Plazerra, zu ezagutzea. Bai. Azaldu beharko diazu pixka bat, zer dena? Bai. Guk oraintxe Londreseko erdialdean gara. Zentroa dago, beraz. Bai, zentroa dago. Noski hemen ibaia eta zubi askok. Bai. Hemen City of London, bai. Da, beste aldean hori Westminster, bai. Historikoa bi eria. Bi herri, bi hiri ziren, ezberdin? Bai, duela berbada bostzeen urte, baina oraintxe noski bi herri handia. Orain dena Londres da, hori dugu guk ez, guk horrela ulertzen dugu. Bai. Eta zubiak esan duzu, hori behintzat oso ezaguna da, Bai, Tower Bridge noski, bai, duela berrogeita hamar ez dakit urte, egin zuten, eta hori erakaina beria, Londreseko udaletxea. Eraikin moderno hau udaletxea da? Udaletxea, bai. Duela ez dakit hamar bost urte egin zuten, bai. Hori izango da alkatea, beraz? Bai. Zuzteu etzara hemengoa, nunga zara zu? Inglaterrako iparaldean, jaio eta hasi naiz. Non zehazki? Yorken. Baina nire amona galezkoa zen. Eta horregatik nire burua pixka bat galeseko nortasuna berbada. Vale, ados. Beraz, Yorken jaio, galestara sentitu, euskaraz hitz egiten irekin hemen, hori pixkatu azaldu behar dira. Egian, animatzen gara horietako untzi bat hartuta eta bueltatxo bat ematen, kontatuko diazu zure historia pixka gehiago? Ondo, goazen. Bazen, ados. Ez dakit, historia duela berbada bost zei urte, lehengo aldiz Euskal Herrian nintzen. Duela bost sei? Bai, gure galeseko lagunekin, eta haiek galeseko korrika hasi nahi
zuten. Galesen korrika antolatu. Bai, zure korrika bezala. Eta horra Euskal Herriara joan ziren ezagutzeko. Korrika ezagutzera. Korriko, zer da eta nola eta gero. Lehengo aldiz Euskal Herrian nintzen oso gustatzen zitzaidan mendian, janaria ona, jende jatorrak eta horigatik hasi nuen hizkuntza ikasten. Bost urte? Bost urte, duela bost urte, bai. Maila hona duzu? Baina hasieran klaseetan parte hartu nuen Londreseko Euskal Elkartearen klaseetan. Eta gaur egun denborik ez nago, baina ez dauzkat, baina bakarrik internetez, irakaslearekin. Lan egin... Internet bidez? Bai, internet bidez, Skypez, bai. Skypez egiten duzu? Bai. Eta gero interneten ere Euskari irratia entzun hori dut, eta hori naiz, hori dut, eta gero Euskal Telebizioa pixka bat. Euskal Telebizioa ikusten duzu? Eta pixka bat irakurri ere. Ezu, badakizu Sex Pistolsi debekatu zietela lurrean jotzen, Inglaterrako lurretan jotzen, eta uretan jozutela. Bai. Gaur saiatu gara uretan jotzen ez digute utzi, oraingoan hemenik ez gaituzten botatzen lurretik, Eta galestar batekin egonda hemen ilusio ere egiten dite Sex Pistolsetan jotzen. Euskaldun bat galestar batekin Londresen. Bai. Garrez, zuk markatu behar diaz, bai? Bat, bi, hiru, lau. God save the queen, the fuss is raging, the magic moron, potential H-bomb. God save the queen, she ain't a human being, and there is no future in England's dreaming. No future, no future, no future for you. No future, no future, no future for you. Londresen urtero Rio de Janeiro berpizten dela esan didate, non eta Notting Hill auzoan. Dantza eta sentsualtasuna hantxe elkartzen dira. Horixe esan dit geure urrengo gonbidatuak, Bea Asurmendi Aramaiotarrak. Kaixo, Bea. Kaixo! Zer modu? Ondo. Ongi? Ondo. Ondo, orgaitze. Ez dakit, etorri naiz printzipioz juarra egiteko asmoz eta kriston animatuta, baina ez dago jende handirik. Ni besan duzti jente pila bat egoten dela, baina nahiko utzik, nahiko utzik. Nikola ikusi dut, asunto, uste nuen izango zela hau, Jesu Kriston Jorra esan diate gainera ez dela oso britanikoa, nahiko latinoamerikarra dela. Brasileñua eta egoten die kriston tamborrekin eta kriston jaixa. Egon da nau baten egon itzan, eta egundokua, jente pila bat. Baina gainera joan itzen ordu erdi ostian joan inbiarri zen itzen ze jente mordo bat zauen. Eta gaur... Agobiatu egiten zara olakotan? Apurra ba, igual ez dakit. Baina gaur igual, gaur ez du pintarik, momentuz ez du pintarik. Momentuz ez, apurtxo bat ikusten daola, baina ez. Bueno, pozik zu hemen, Londresen, oso ondo, bai. denbora bat aramazu ja, ez? Bai, 5 urte. Ez da gutxi, Ez, etorri nintzen karrera itxera, 3 urtetako, plana zan hori, baina 5 urte bihurtu die. Ze karrera? Kantuko karrera, performanceko kantuko espezialiadia. Pozik beraz, ez? Musikaren kapital mundialean. Oso pozik. Bueno, emango dugu buelta bat, aurkitzen ditugun tamborroiek eta giro hori. Bai. Sensazioa gustan zait pila bat. Hemendik alerditi joatea, hau gurea baliz bezala, iria. Bai, ez da normala, Londresen hola joatia, ez da normala hola errepidean. Trafiko askota egoten da, ez, normalean? Bai, asko. Nik ara maixon behitzen dut, baina hemen ez. Etxarrin da osoikoa, etxarri mundu guztia errepide erditik joaten da. Bai? Eta zu ezin zarako txedekin pasa gainera.
Eurentzat da. Aipa. Broma da, entzuten maiete. Ez dute, ingelesa nola dia? Nik esango nauke badie hotzak, hola, hotzauak, gu baino apurrat hotzauak. Eta betu, bakizu, nire esango nauen gauza bat inglesena. Asko guzteta jakie filan jartzia, kolak itxia. Die superordenauak, danak metrora sartzeko, dana kriston fila perfektua etxen da bie. Osea, ingelesen gandik gauza bat esan behar bazenu hori da? Bai. Ilarak egiten Benetan, bai, eski, gero joaten zara ez dakit Euskal Herrira edo, eta dana hola, denda batera sartzeko, dana kola batera. Eurak itxen dabe fila, hola ordenaua. Pero ordenatua, bai, fundamental. eta dana, bai. Bueno, hemen ja, Ya está. Itxura beha duenek, ez? Nik uste ja giruan sartuta gazela, Sensazioa ematen du hemen Londresetik atozenaren sensazioa eta Bai. kale honetan ja Riora pasako ganaren sensazioa, ez? Nik uste dut marra hau peio, hau da. Hau da limitea. Bai. Hau da. Goia Riora. Pasako dugu? Goia. Ni pozik. Ega. Eta izu eta ze oraintze, goizeko 10 eta ze dantzatzera eta bestela eta ze hori da ideia. Zagatik ez, bai. Goia, Animatu beharko dugu, eurra, Venga, zen. You have never been in love until you've seen the stars reflect in the reservoir. And you have never been in love until you've seen the dawn rise behind the Ai, ama. Ez da ni presnengoen hortarako, guzti hortarako, Kaina, Ondo, baina igual bazka guztian hobeto. Egin dugu kriston bidaia, hori bai, Jamaikan, Rion, denetarik ez da, balsa. Kriston girua, baina oso ondo politxa. Pasada da, baina gira da, kolpez izan dela, Londresen geunden erabat eta alako batean guzti hau, erokeria da. Niriko ze pixka sartu zaitzuko, ze dutuzu? Nire bai. This ship has taken me far away from the memory. Zura hona dauko, ez? Oso, ez? Kinta Oso ona. gazta pila bat, horra gustan zain niri. Neri bebai. Nola da musikari izatea hemen Londresen? A ber, Londresen mundu osoko musikari pilo bat, eta hori da gustatzen jatena, gehien bat, ze ezagutzen duzu, hori, bakoitza dator musika mota ezberdin batetik, eta orduan dana juntatzia, eta jotzia danok batera, eta inspirazio asko. Munduko aukera guztiak daude hemen Londresen, musikari dagokionez, baina Liberian munduko musikari guztiak ere hemen daude. Bai. Orduan, karo. Kompetentzia asko dau, Hori da. eta hori da alde, ez? Hola ikusten baduzu, bai, hori da igual alde txarra, ze dau kompetentzia asko, eta kriston nivela da, maila asko. Baina hori be gustatzen jase, horrek itxen dutzu, ez, bultzada hori eman, motibatu, eta igual ikusten duzu norbait, kriston talentuak ez duzu, alegindu binaz, ez, horra heltzen. Baina, bueno, egisa da, momentu gogorra beba da zela, ez? Baina niri hori asko gustatzen jatez, ikustia beste talento eta zati, nahi dut hori itxi. A ber, erakutzeko zut ariketa bat. Egin aldozu, hola, orduan, como, Hortik? hori da. Hori da, baina joaten zaren nian nota agudutara. Buru altxa dut, ez dakit zer egin duan. Alegindu, ze tendentzia hori da, normala da. Joaten gara itxera. Alegindu mantentzen Bai, sumatu dut egin duzula zugolako kabida, osa... Hori da, lortu beharrozuna, hori da. Ez dut, nora heltzen zara zu, goian? Agudo, oso agudo, suposatzen dut. Bueno, nina soprano, baina... Venga, ba, animatu. Vale, bueno, gero zukingo zu beruta, ordua, gero zukingo zu. Ni berak egin behar izango dut, Vale, zu grabia dukotzu gainera. Oso grabia dut, bai. Vale, ingot horrekin, vale? Ia atera da kristala.
Erritmo ederra utzi digu gorputzean Notting Hilleko inauteriak. Eta hori baliatuta, musika unibertsitatera hurbilduko gara. Han, munduko zoko guztiak ezagutzen omen dituen musikaria ezagutuko dugu. Kaixo, estamos! Ze, hurra, aizu? Hola, bai. Ongi? Zertan nahiz, pixkaten saiatzen? Bai, pixkat bateriak jotzen ari naiz. Kristongo nuen benetan Australiako euskaldun bat ezagutzeko hemen Londresen. Bai, nik ere bai, euskaldunak ikusteko. Aizu, oparitxo batek ekarri dizut, baketa pare bat, banekin bateria jotzen zenuela. Zure musika taldekoak? Bai, ala da, hauek dira Enrico Rubiños, haundiarenak, bere tarukutraku dendatik hasita, eskolatik hasita, onaino, zuretzat, sinatuak ekarri ditu. Mire esker. Hau, pazu, plazerra. Aizu, bateria bat ari naiz ikusten hor, igual pixka jo dezakegu elkarrekin, ez? Vale. Pike txiki bat. Primera. Bai, utzizkidaztu hauek, azuk Enricorenekin. Ongi? Bai, Guazen. egurra. Peo, hasi. Bai. Primeran! Egurra! Ongi. Gustora, ematen diozu, Fundamentuz. Bai. I read the news today. David da izena. Pixkat zaila da. Zaila da, kostatzen zait, Bai, nire izena galeskoa da. Aha. Ingeleseko izena David da. David da Baina ingeleraz? nire izena galeskoa David. David. Beraz, Perfektua. zu galestarra zara? Historia luzea da. Kontatu idazu. Nire aita indiakoa da. Eta bere familia indiakoa da ere bai. Aha. Baina nire ama galeskoa da. Aita indiarra, ama galeskoa. Bai, eta hemen Londresen ezagutu... Zautu ziren Londresen. Bai, Ondo? hori da. Baina ni Australian jaio nintzen. Aha. Eta gero estatu batuetan handitu nintzen. Aha, osea, estatu batuetan ere bizizan zinen. Hau da, ama galeskoa, aita indiarra, Australian jaio, estatu batuetan bizi, eta orain Londresen ezagutu zaitut. Londresen nago, bai. Osea, aita indioa esan duzu, indiarra aita. Aita indiakoa. Aha. Eta itxuraz, zan dut, zuk ez dirudizu oso indiarra, hola ikusita? Nire bizarra indiakoa da. Horrek bai, du, ez, Eta puntua. nire bihotza ere bai. Hori garrantzitsuena. Bai. Ama galeskoa, aita indiarra, Bai. duen Australian jaiotako mutil bat estatu batuetan bizi izan dena eta orain Londresen dagoen batek, nolatan egiten du euskaraz? Bale, duela 8 urte, ni Boise Idahoan bizi nintzen. Bai? Eta euskaldun asko Boisen Bai. bizi dira, bai? Eta Boiseko unibertsitatean euskal klaseak dira. Eta niri hizkuntza gustatzen zaizkit asko. Bistan da, bai? Eta euskara oso polita eta oso interesgarria eta oso zaila da. Bai. Eta bai, ni urte bat euskara ikasi nuen. Eta gero barnetegi batean. Euskal Herrian. Bai, bi astez. Non egon zinen? Bi astez. Urte bat Ameriketan, Amerikako estatu batuetan urte batez ikasi zuen euskara, Eta gero- bi aste barnetegian eta horrela hitz egiten duzu? Ja, maila honekin? Pixka. Jode, pixka. Gutxi bezan zaizu? Bai. Non egon zinen Euskal Herrian? Maizpide, Maizpiden? bai. Laskaon. Bai, dago. jende asko pasado hortik. Zure aita indiakoa izan da, zuke indioa ere hitz egiten duzu? Bale, txikitan Bai. ez nuen indiz hitz egiten. Aha. Baina oraintxe nik unibertsitatean, Londresen, indi ikasten dut. Sustraien bila joan zinen. Bai. Nola esaten zaken nik adibidez, kaixo.
Kaixo, indiz, Bai. namaste. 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 Hori, horrain, vale. Oso erraza da. Bai. Agur, Namaste. erraza orain. Namaste berriz. Eta, adibidez, nire izena Pello da, holako zerbait. Bai. Indiz, hau da, Merenam, Merenam, Peo, Pello, bai. He. He. Merenam, Peo, He. Merenam, Pello, he. Perfecto. Ai, ita, Bueno, gozen. Here comes the sun. Here comes the sun. I say Ki, it's all Zer da? adi. Hosti, ibiltzen da jende hemen, Londresen. Baina, badakizu non gaude? Nun. Ikusi. Abbey Roaden gaude. Abbey Road, hori da estudioa? Bai, eta agian hauek, Paul McCartneyaren zapatak dira. Oinutsik zegoelako? Agian. Bere argazki famatu egiten. Oso Ai, Bueno, momentuz horruziko jugu badazpada, banda jakin honak dien hoik, Bai. Bueno, guazen horra, argazki ikustera, pixka bat. Vale. Ega. darling. The smiles returning to the faces. Little darling. Aizu, Abbey Road estudioak, munduko musika estudiorik ezagunenak. Hemen zebrabide famatu hori, argazkiaren zebrabidea, baina aldaketatxo batzuk ere badaude, alderatuz. Urte batzuk pasa dira. Bai. Zer ikusten duzu ezberdin? Zuaitzak desberdinak dira, eta oraintxe Beatles daude. Beatlesak daude, aldaketa, kotxeak ere ezberdinak dira, autoak. Aha, autoa Autoak. zaharra da. Zaharrak noski, eta ederrak. Bai. Ez? Eta jende asko dago hemen. Hori ere egia da, nahiko aldatu da, ezta? Turista pila bat. Trafikoak gelditzen, argazkiak ateratzen. Pasada bada nola... Kontuz! Pasada bat iruditzen zain nola... Txorrada batek, Beatlesak estudioan lanean. Erabaki horra atera eta argazki bat ateratzea hor modu oso improvisatuan edo. Eta asko pentsatu gabe. Bai, Beatlesek asko pentsatu gabe egindako zerbaitetik. Bai. Hori da. Guzti hau, hemen gaudela, guk igual pasa dezakegu ere, Gu zebra bidea Bai. pasa dezakigu, baina guk ez dugu gauz tontoak egingo, bai? Gauza gelditu gabe eta tontaren egin gabe. Eurek pasa zirelako, hori sentitu, hori bizi, baina paiasoren egin gabe. Bikain. Guazen. Bai. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? And now my life has changed in so many ways. My independence seems to vanish in Jakin nuke, ze ematen dizu zuri Londresek? Ze sensazio duzu Londresekiko? Zergatik sentitzen ez zara ondo hemen? Londresen munduko jende asko dira, Bai, mundu osoko jendea dago. Bai, eta asko Indiako eta Pakistaneko jendeak dira. Eta hemen nik unibertsitatean hindi ikasi aldut. Eta niretzat oso garrantzitsua da. Bai? Hau da nire aitako hizkuntza. Esan dezakegu zure sustraien bila jo duzula, orduan, orain. Nire izaeraren zati bat falta zen. Falta zitzaizun osotasun bat, eta hori agian zeure jatorriko hizkuntza hori ikastea da, ezta? Bai, hori da. help me.
Fish and chips eta English breakfastetik haratago, Londonen bada iraultza isil bat, gastronomikoa. Gutxinaka luxua eta janaria batzen dituzten hainbat jatetxe berri, familia ahaldunen topaleku bihurtu dira. Horietako bat Hawking hotelean dago, eta euskal chef bat dauka buru. Mikel Sorazu zestoar Donostiartua. Kaixo, Mikel. Zer modu? Ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benabil, ametxetan, egia esan barba dizut pixka, bai. Egizuz ego goan nuen zu ezagutzeko, eta ametxara etortzeko. Bai, azken finean gure amets bada, eta orduan itzen epini genion ametza, pixka guretzeko ametza handi bada dago. Hona datorren jendea, ze ingelesak dira? Denetikan, ingelesak, hinduak, arabeak, frantsesak, alemanak, denetatik, eske Londresen ja inglesa gutxi ikusten da. Eta nola hartzen dute hemengo sukaldaritza, ze iritzi ematen dute, munduko jendeak, ze... Hasiera baten, iriki genuenean, jatetxea kritika oso onak egiten dituen, baina oso gogorrak, bai? Nola Londresen egiten genuen sukalde hori. Eta 6 hilabeten, suerte eduki genuen, Michelin giak izar bat eman ziguten. Eta gero suerte eduki genuen hori, izar eman zigutenean, hori pixka bat jetxi izan, presio hori, baina beste tipo presio bat etortzen baita ere. Michelin izarraren notifikazioa jaso, eta hemendik atetik sartzea igual beste... Gaina oso anedota polita daukat, porque Donostin izan garai hortan, izarra emantziko denean, da hurrengo egunean, eskondu egiten izan, hartzak jatetxean gaina. Eta orduan, premio hori ematea, eskontza baino egun balenago, niretzako kristona izan zen. Ospakizun doblia, ze egunak, Ze politia, zer asunto izer dira, ze... Hori da, hartzakenean nola 1500 espezie desberdin dauzkagun laboratorian, espezieak ikustetik duzu... Bale, bete ido de. Dana beteta daude, con canelas, tal, da orduan, kolorido asko ezin genion eman, porque bestela eman gozun, tetxoa, zirkoko karpa bezalakoa, eta orduan asko sartu zian, hori kurriz, tandoriz... Tono antzekoa, sensazio... Hori, tono berdina eukutzeko dena. Nahi bane mazu baino horrao, pasatzen gero. Bai? Ja platera montatuko dugu. Ni pozik nago hemen, saltza. Platertxo bat egingo dugu? Bai. Ani preste, Juan Mariri asko gustatzen zaio arroz prejituak piparrakin, eta orduan ideia hori hartuta pixka bat egingo dugu arroz bat a baja temperatura, gero prejitu egingo dugu pixka bat, eta gainean piperra jarri berrian egingo dugu asal bat, piparra asal bat bezala derietzen, belo bat eta azpin jarriko dugu krema bat, zure herriko txistorra argituko. Bai, latza. Arzaken platerre gustoko duen plater horren evoluzio moduko bat, ez? Bai. Eixo? Ongitorri ametxarak. Mila esker. Mila esker. Eta santu dezaket? Bai, hortako preparatu dut. Urdurita dena, holako obra, erditik apurtuko dut. Bai. Ai, ama. Kutsu guzti hori du, baina pasada bat esan esperientzia bada, nire esperientzia bada. Hombre, pixkat bilatzen duguna baita hori da, esperientzi oso desberdina. Ez dut, hau zer da? Mikel edo Juan Mari, edo kombinazio bat? Ez dago, ez Mikel, ez Juan Mari. Juan Mari esaten bezala, hau ekipoa da. Lantalde bat eta... Hori da. Hemen guk normalen, bai Donostien bai hemen, ekipon egiten dugula. Ez dut, benetan hartu dut, zan dute Euskal Herrira bidaitxo eder eta oso eder moduko bat izan dau, hemen Londresen. Adibidez, Txinara eta beste dara joten zaretenean ze, bertako sukaldaritza lantzen duzu eta eraldatzen duzu, edo hemengoa eraman, edo ze? Normalean, kanpora joaten geranean, hango ingredienteekin egiten dugu, intentatu gure sukaldea, pixkat gure ADN hori sartu hango ingredienteei, baina guk beti begiratzen dugu inguruko ingredienteak ibiltzea. Eta Txina, o Kolombian, o Mexikon, o zentokietan joaten geranean,
baita ere bilatzen ditugu ingrediente horiek gure sukaldea aplikatu eta gure teknika eman, da hango pixka gustora jartzea. Aizu zer da bidai guzti hauetan ikasi duzun gauzarik garrantzitsuena? Beste kulturak ikasi, ikusi, beste sukaldek, eta nola egiten duten lan, gaz oso gutxikin, beste tokitan, eta zer rendimendu atatzen dioten gauz txiki horiei, tipat Asia inguru hortan da hori, niretzako handiena. Sukaldari nomada zarazu? Bueno, nomada, bai txikitatik, pixka nomada. 13 urtekin nire herritikan zestuatikan Donostira jo nintzen, eta orduan digan beti hortziat. Bai, ez? Eta zein da zure hurrengo portua? Oain amendikan Donostira joango naiz, da gero Donostitikan Segovia, Madrid, dauka ruta bastante handia. Lanak? Bai. Eta ez toia falta? Ez da hori da sasoia bentsat. Señorito jartzen hasita, ezin dugu hemengo Royal Opera House balleta ezagutu gabe utzi. Sartzen uzten bagaituzte behintzat, laguntza zahar bat aurkituko dugu, Itziar Mendizabal. Ballet obra berri bat prestatzen hasi berri direla esan digute. Have you got color in your cheek? Kaixo. Zer modu? Ondo. Ongi Itziar? Bai. Bai? Zu? Ondo. Hau ni Maia da. Kaixo. Ni Maia. Dantzako bikotea. Pleasure. Nice to meet you. Amerikarra. Ni Maia gure lehen dantzarietako bat da. Ni lehen bakarlaria, baina ni Maia dago ni baino, izan ere kategoriarik altuenean konpainiakoan. Azkenan jerarkia bat dago eta bera da lehen dantzaria. La creme de la creme. Pinta hori. Osona. Entzaiora netorrela, hortik kristaleratik zuek ikusten, benetan oso erraza dirudi egiten duzen. Bai. Ez oso lehun ikusten dituzun mugimendua, dena oso erraz. Baina zer da, zertan ari zineten, zehazki, adibidez? Adibidez, nigo jartzen bani naiz hau arabex batean, ez? Ba igual, berak gehiagin ematen banago aurrera, ni ardatzetik kanpo nago eta oso astuna egiten da. Orduan berak aurkitu behar du puntu hau, eta hemen puntu honetan iaia utzi dezake, eta ni nire hankan dago. Eta zer lexatuta. Bestela, atzeregi bali if I go back as well. Hemen ere berak pixu gehiagi dauka. Orduan berak aurkitu behar du justo, eta orduan nila libre naiz goian ere nahi duan egiteko. Orduan, gauza guzti horiek. She's very easy to partner, I have to say. One of the easiest. Yeah. And dramatic performer and everything. It's quite a pleasure. Eta espektakularra da batzutan, adibidez, gora altxatu zaituenean, nola ditzen da hori, mugimendu gizenak dituzte, ez? Bai, normalean altxatzen norbait neska altxatzen dena, porte esaten zaio, de ingles hemen lift. Konfiantza bat egon behar da, eta bai neskaren aldetik eta bai mutiaren aldetik nik ere hor goian ez dudala bapatean mugimendu edo urduri jarri edo ez, orduan hori ere lantzen den zerbait da, eta segun zeinekin altxatzen duzun, ez da, ni gorroto dut gizona somatzen dezunean horrela dantzantazu hor zaudeola, edo alderantzaiz mutilaren zat, ez? Goian ikustutenan eta neska da honean horrela eta beraiek saiatzen dira, orduan konfiantza hori eukitzea oso garrantzitsua da. Aizu, zizuk gehiago molestatu nahi. Jarraitu zuen entzaiarekin eta amaitzen duzunen baduzu ratotxo bat, bueltatxo bat emateko? Bale, jungo gabueltatxo bat ematea. Bai, noski baiet. Kotillatu zake pixka gehiago? Bai, lasai. I was dancing when I was 12. I was dancing when I was 12. I was dancing when I was out. I was dancing when I was out. Zagatorra ni Maia. Bai, oso gatorra da. Principala, nagusia. Bai. Nola egin zake Nikola 30 segundutan minutu batean bere mailan egoteko? Bere mailan egoteko zaila. Baina saiatu gaitezke zerbait egin. Behintzat pixkatxo bat. Bueno, esan dizu pixkat nola egin, ez? Esan dizu, txibatu dizu. Txibatu egin. Erakutsi kontuz orain, hemen jartzen nahi ez aidazu atzeraka egin. Da gehiago apoioa bezala, orduan hemen. Aurrera zoaztu pixka bat. Eta utzia zure pixua pixkat hori da. Ez kontra egin gehiagi, pixkat aurreago. Hori da, orduan, zehan kaltsatzeakoan behar dut zuk ematea, hori da, orain azpia, hori da, orain pixua nire gorputzeko aurrera goera man.
onerago. Hori da, ikusten? Hor? Hankaltzatzen da horren altxa. Dos, eta nikora. Altxa, eta horren beraka. Hori da. Horrendo? Bai, train zultzerakoan gauza bera, jarri behar nazun ere ardatzean. Punta aurkitu, hori da. Eta jetxi, ze batzutan gero gesterakoan bestela, hola. Karo. Oso ondo, eta bai azkarra goingo dugu. Venga, va. Oso ondo, bukatu. Ui, bukaera. Bukaeran zankadina egin duzu. Oso ondo, nik uste dut oso ondo. Zuk, oso ondo. Bai, mutila behar ditugunean, abisatuko izu. Bai? Bai. Venga, trato hecho. Vale. Bueno, bakoitza berera, hobe? Bai. Ez, polita, ze polita dena, hobe? Bai, polita, oso polita. Bai. Euskara gehiago investigatu nahi dut eta jakin mundu honi buruz. Bai, eta hurrengoan etorri gaina ikuskizu bat ikustea ere, bai. Pozik. Bai. Pozik. Bai, polita izaten da. Gaina orkestarekin zuzenean ere bai, eta antzokian bertan sartzea, antzokiko jendea ikusi, giroa, ja, guztia esperientzi oso berezia izaten da. I dance myself out of the womb. I dance myself out of the womb. Is it strange to dance so soon? Kaixo. Zer moduz? Oso ondo? Res ja? Bai, listo. Gaurkoz listo, nahikoa. Jo, zeruan nago. Ez du, Royal Opera Houseen hontan etailetuen, Bai. Itziar Mendizabalekin, hau plazerra da. Munduaren goian. Bai, ez, benetan. Hau da, top. Bai, ez? Badaude munduan konsideratzen dira lau konpainia munduko berenak. Bat Royal Balleta, bestea Parisko Opera de Paris, Errusian Mariinsky konpainia eta ABT Ameriketan. Ez nola da, nola izan zen zuretzat puntotara heltzeko prozesu, azken prozesu hori edo esan nahi dut kontratu... Royalen sartzekoa. Bai, deitzen zaituzte edo... Deitu ninduen, zuzendariak. Zuzenean? Zuzenean. Eskatu zidan honea etortzeko, handik 3 egunetara etorri nintzen Londresea, klase bat egin nuen eta zuzenean eskaini zidan lehen bakarlari kontratua. Zuzenean lehen bakarlari kontratua? Bai. Potente, hori, Gauza da gaina, orduztik ez dute lehen bakarlarik hartu kanpotik, igotzen joan dira batenak. Niretzat ere audizioa egite etorri nintzenean honera, antzokian sartu nintzenean eta antzokia kanpotik ikusi nuenean eta honen historia jakinda egin zian hola tripakolako estutasun bat, badu inposatzen du olako errespetu bat eta bai, batzutan bada ikara pixkat ematen dena, baina gero behin barruan egonda azkenean, zakit, sorte handikoa naiz, ez hemen lan eginda eta historia honen parte izan da. Azkenean hori jende gutxik esan dezake eta suerte hori eduki dut. Momentuan eta lekuan. Hori da, orduan suerte pixkat ere izan dut alde hortatik. Luxuaren alde umila atzean utzi eta umiltasunaren luxua ezagutzeko gogoa sartu zaigu. Zentroa utzi eta auzuneak bisitatzeko. Han, Pakistandar jatorria daukan familia bat dagoela esan digute. Eta haien artean bereziki ezagutu nahi dudan gazte bat, Shakir Mahmoud. Hau da nere ama, hau da nere aitza, hori da nere iloba, hau anai bat, anai handixa dago goixan, gero hori da nere arreba txikisa, arreba handixa eta hemen deukazu. Balijari izena badakit. Ja gozari zeukazu preparauta. Ze plazerra, ze lujua, zu. Dena prest, hemen, gina. Bueno, eskerik asko, benetan, Aizu ez zer dugu hau? Bai, honek dira taluak. Taloa? Bai, pakistanekoak guk honek jaten du. Pakistaneko talua esan du? Bai, pakistaneko talua. Jaten du gozarixan eta bazkarixan bebai jaten du hau baina pixkata ondixo eta afarixan jaten du hau baina olixo barik. Probatu ezaket? Bai, lasai. Eskuekin ez? Bueno, arrautzakin, Arrautzakin, Bai, arrautzakin. Eskuakin jaten da. Eskuakin? Bai. Nio ditutan nagoa zentza. Bai. Tautea. Bai. Aizue, ni etorri nahi zona, ilusioa handiz, kontatu diate, familia euskaldun oso berezi bat dagoela, hemen, nolatan egiten duzuek euskaraz hemen? Guk azkenean Shakir, Tohir, ni eta Jira itzen du beti euskera gure artian. Baina guk beti egoten ga euskeraz eta horgaitxik ez du galdu ninten euskera. Baina galdu esan duzu non ikasi duzu, hemen Londresen? Ez, guk Antzolan. Antzolan? Bai, Antzolan etorri ginen lehenengo eta
Porque gure aitzak itzen zeban hor lana, obrak itzen zeban, bere beste lagun batekin. Harrera hona egin zuten Euskal Herrian. Eski antzola da munduko herri politxena. Munduko pertsona honenak hor da. Guk esan du ere, eskerrak antzola etorri ginen, bestela ez dakit. Ni egon nintzen, ni eta toji jungien ez antzolara, eta nik toji dezan jaten. Antzolan joeten ganean, tipo, ibili, hola, 10 segundo, hola, pauso bat eta matematekin hitz egiten geratu. Zuek, Pakistanik Euskal Herria joan zineten? Bai. Harrera, ona izan zen Euskal Herria, ez? Bai. Eta gero, Londresera. Bai. Eta hemen zer moduzu? Bueno, ja 2 urte goiaz, baina azieran pixkat rarua intzozkun, porque dana diferentia, oso diferentia izan zen. Ez eta zer moduz eskolan hemen? Eskolan, peio azkenean, hemen ondo hau, nik lagunak eta bauzkat danak ezautzen dozte eskolan eta hola, oso famosoa nahi. Hasieran hola, superrarua initzen zeba, lehenengo errekreuan, bakarrik doan zutituta, asperuta, eta gero ja, hasi nintzen konfiantza hartzen lagunekin, eta hola, mas konfiantza, geixo, eta ja danak ezautzen dozte. Baina integratuta. Danak ezan dozte, makinia zala futbolian, pertsona hona zala, eta danak ezautzen dozte azkenean. Futbolak lagundu dizu? Bai, hori, bai. Zu Euskal Herrian eskolan ere egon zinen? Bai. Eta nola, ze alderaketa egiten duzu Euskal Herriko eskola eta hemengoa? Hemen, azkenean Euskal Herrian peio, horritxe mozu jai, esan dutzu, jai bada. Indozu puente bat, tipo jai bat. Bai. Egun bat indozu eta ez da pasatzen ez. Baina hemen jai bat itxe mozu, eta ja, multa ukazu igual 60 libra edo. Eroan biozu, baldin badukozu, esaten mozu, daukat buruko mina, tripako mina, eroan biozu medikoan zertifikaua. Ni junitzen... Orduan Shakirrek jai esaten duenean, pira egitea zari. Bai, hori da, pira. Bai, pira. Nik, peio, bi aldiz jaun nintzen berandu. Bi aldiz jaun nintzen berandu, eta 120 libra multa. Hori 122 euro dira. Bai. Joan etorri ugari egin ditu Shakirren familiak, baina bidean haien nortasuna galdu gabe. Shakirren pasiorik handiena ordea futbola da. Ez omen dauka parekorik. Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from Txorradatxo bat ekarri dizuet. Konparitxo bada, baina ez dago osoa. Falta zaio oraindik. Tori. Bai. Irartu. Eskerrik asko, peio. Euskal Herriko baloia. Bai. Euskal Selekzioan baloia da. Bai. Baina, Bai. hasi behar dugu. Puztu behar dugu. How I wish you were here. Irakurri duzu hori? Baloia Pakistanek. Bai, Bai. Ligako baloiak izaten dira ba. Bai. Ofizialak hemen balio 120 marrez, Pakistanen 24 zentimo. Jo, eske, justo azte, puztutzen eta horrik usten zu, ez? Championseko baloiak eta Bai. dako gauza danak. Baloi dana Pakistanen eritzen. Hori Pakistan. Bai. Kurioso, Ja. Pakistanen egin den baloi bat, nik Euskal Herritik ekarri, zuei oparitu, hemen, justo honen. Norekin ibiltzen zara hemen, futbolean? Hemen tojideekin edo bakarrik. Lagun batzuk. Bai, lagun batzuk etortzen dira jolastea eta erekin jolasten naiz. Aha. Eta bakarrik ere? Bai. Bai. Azki niretzat futbola bizitzia. Bai? Bai. Bai, Bai, jo, Hemen orduak sartzen futbolean eta falta motako dituzuan golaunek. Bai, jo, Si, hueltau ginean ona, aurten, nita tojideekin ginoen negar, boa. Bueno, aizetu dugu. Bai. Erakutsi behar ez dut, pratu beharko duzu. Ea, ondo dagoen toke batzuk egin edo... Zer rekord duzu? Ez da peio, igual 900 da zenbat. 900 gora? Bai. Segon zaitezkeola orduak, ez? Bai, igual bai. Bai, Nik molestatzen maizu pixka bat, igual? Ea gaizaren, nik 3 toke egiteko. A ber, zu lasai. Bale, saiatuko naiz? Bai? A ver. Prest? Bi. Bi, egin ditu. Bat falta zait, a ber, bata beste. Ezin tipola gora. Vale. Inla, Suabe. Hori da, suabe. Berago. Hori da. Saiatu behar naiz ez gora botatzen. Hori da. Osa, gora botatzen mozu zaila izango. Hori da. Hori da. Hostia, Mabi, Ondo. Rekorra, irakasleuna zara, Tita, nik uste dut bizi guztian ez dela Mabi toke egin. Zer, truko pare bat erakutsiko diazu, hola, regate pare bat egiten? Bai. Regateak bai, baina trukoak niri ez da gustatzen. Ez dago trukorik. Hori da. Ez? Niri a lo Cristiano ez da gustatzen, a lo Messi.
horregatik erronka txiki bat. Hemendik etxera, tokak egiten. A ber, saiatuko naiz. Zai? A ber. Gaiztara? Bai. Zuk uste? Bai. Zapello. Mikel. Ongi eta zu? Ondo, primeran. Elegante, Elegante jantziek. Normalean bizikletaz jantzita, baina gaur bilera bat nuen eta... Bai, ez? Gogoan nuen zurekin elkartzeko, ze egia da hiri hau hemen dagoen arkitekto euskaldun batekin ulertzea, baina aukera berik ez daukat. Nik uste, hiria ezagutzeko modurik onena bizikletan. Bai, zupre ez dakit ni horre biek fateko gezki ez? Probatu nego duzu, baina nizuko komentatuko. Armatu be. Alokatu bezakegu bat, mobilakin. Mobilakin? Bai, gaina ikusten dut hemendik bat, beraz. Telefonoakin alkiletu? Bai, nola funtzionatzen duenek? Men plazan bertan badago. Zerago, suelto? Suelto, onon. Jendeak onon untzi dezake. Ez duzu estazio bat, Boris Bike soiekin bezala? Mobiletik desblokeatzen da eta automatikoki zuretzako. Bikain? Esperientzia berri bat? Hori ikusi ezakezu non dagoen, ez da? Bai, bantxe. Lokalizatuta. Hori libera da, basika. Horren bila. When I was 6 years old, I broke my leg. Hori, sorrexa, zera aplikazioa ireki, QR kodigoa eskaneatu, dakitxo. Atako Ah. jazu birra bat gero. Osea, zure kontu bizikleta beraz, ez? Vale, ba, orduan bidei luzea egingo dugu. Hartu dezaketola, zuzenean ja? Bai, listo. Ez du eskandaurik ez ezer? Deus ere. Bai, Hala, pues, jarraituko zaitu. Found my heart, broke it here, made friends and lost them through. Aizu, zuk hemendik ezkerretik joateren asunto horrekin ez dut izan sekula mobidari, konfusiorik edo? Ez, azkenean behin ja jartzen zarenean zentzua du guztiak, esan dut. Seinaleak ere alderantziz daude, dena dijoa beste aldetik, orduan... Den aldrebes? Ez dago... Bai, Bai, eta ez dakitu hartu zean noengoz, eta harritzen hau ez hartu izana, baina zure frenoak ere alderantziz daude. Hau zer da? Hau da aurrekoa eta hau datzekoa? Hori da. Aha, eskerrik asko abixia ezkerren. Ondo dago informazio izatea. Ordan, errepidean bestaldetik, seinaleak aldrebes, frenoak ere aldrebes. Ez du Brexita igual izan dena baino pixka lehenago hasi zen, ezta? Beti izan dira, ez? Oso inglesak. Nahiko independente, ezta? Bueno, askok ere esaten dute, beraiek Europatik ateratze baino, nahi dutena da Europa hemendik ateratzea. Bai, ez? Jo, hori nola bizi izan duzuzuk? Euskaldun bat, hemen urtetxo batzuk, eta behin derrepente alako zu kriston pitostia. Agia esan bertakoek ere ez dakite, orduan zain, mundu guztia zain ikusiko behazte. Arduratzen zaitu horrek? Bueno, ez dakit, ez da ematen dunan arabera, gure egoeran dagoen jendeari helioke alakorik suposatuko. Gehiago da, atzerriko gisadoak ditun jendea momentu honetan, eta... Bueno, ez dakit, ikusteko dago, verdad? Ikusiko, ez? Ikusiko da. Zu badakit igual desbentajan nagoela, baina parkera heltzeko karrera txiki batako ez igual. Bentaja igual utzi berko hau, Bueno! Ala, Claro, digo, sí. Ara kristalak. Xarma handia dauka Londres langileak, eta beste auzo mitiko bat ezagutu nahi dugu, Brixton. Han bizi da Gareth, geure lagun galesterra. Hori zen? Bai, Sahar, bai. Irudi Sahar, bai. Irusian erosi nuen.
Ni aspaldi Moskoan, bost urte bizi nintzen. Eta ere hizkuntza oso interesatzen zaizkit. Badakizu blog bat egiten dut ere. Interneten? Interneten, bai, YouTubeen, bai. Alba duzu eta bloga egiten duzu hizkuntzai buruz. Bai. Baina berbada zurekin loretegian pixka bat grabatuko dugu. Ni prest. Hori da. No, hementxe, hau da zure platoa? Bai. Tira. Espaltxiki hauek endu. Eta kamera hartuko dugu. Ondo? Ondo, piztuko dut. Moment bat, barkatu. Ondo, eta grabituko dugu ondo. Geure burua ikusten dugu hemen, ondo? Bai. Pentsatzen duzu guretzat merezi du hizkuntza ikasteko? Niri itxaropen puntu bat badatorkit. Ikusten dute geuk geure Euskal Herrian jende asko dugula ez duena esfortzu hori egiteko prestutasuna. Eta ikustea kanpoko norbaitek baloratzen duela eta preziatzen duela mundu hori. Eta mundua ikusteko modu hori, ez? Euskara izenekoa, harrotasun handiz ikusten dut eta pozik sentiarazten hau. Merezi? Nik uste dut baietz. Ate batzuk ireki eta beste mundu batera sartzeko aukera ematen dizula uste dut. Eta ez da errazazuk egin duzuna, baina zuk ze uste duzu, merezi dizu? Nik noski baietz esango nuke. Pozik. Noski, bai. Txe, listo beraz? Ez da intzaila, ez? Bai. Ez da intzaila hola bideo bat grabatzea. Ez da intzaila, bai. Normala da, lasai. Ondo. Beo! Bai. Galeseko opiak egiteko ditugu, bai? Galeseko opilak? Opiak, bai, erekusiko dizut. Pika aramain, bere izena. Pika? Aramain. Aramain. Main ari da, bai? Eta aspaldi ez zartaginan, baina ari zabala egiten hori zuten, bai? Nola, esan duzu errepikatu, pika? Aramain. Pika aramain, bai. Oh, take me back to the start. Esnearekin datea? Bai, beti esnearekin. Gustatzen zaizu edo ez? Bai, baina ni... Probatuko duzu, bai? Noski, nik dena probatzen dut. Baina... Hori da, bai. Normalean, tea, urarekin. Galesan beti esnearekin, bai. Ados. Zerbaiten gati da hori? Bai, ontzi berezki, bai. Teapot. Teapot. Inglesez. Hori da, bai. Ondo. Haizu, ez zaitea asko gustatzen normalean, igual esnearekin bai? Bai. Modu galesan. Bai. Eta berbada pixka bat azukerekin, baina beti esnearekin. Panet ode. Hori zer da? Panet ode. Panet ode. Da jaun, maita akenen wich. Zer da hori? Sin sonio vel kamero. Informazio asko. Zuk zure ahosketa oso ona dela esan dizut, bai? Ondo. Bikain? Barkatu. Probatuko dut? Bai. Venga, ba. Ondo. Moment bat. Bai. Txarango dut. Bai, ahaztu dut. Galeseko whisky bat. Whiskya? Hartuko, bai. Venga, bikain. Pozik. Probatzeko. Whisky galesa, bera. Bai. Ondo. Hori da. Iepa. Listo. Hori da. Ez du gidatu behar, beraz gaur. Ze aurretik whiskya? Bai. Ondo. Txe, gozasuna. Iegida. Oho! Gogorra, Zutua zaude. Normala da? Oso ona. Normala ez, oso ona. Bai? Egin berria. Zapore hori du, bezo. Bai. Bero. Azukrea badu nahikoa honek. Sartu dezaket hemen? Bai. Badakit ez dela... Ez da debekatuta? Ez dago debekatuta? Ez.
formalena badakit ez dela, baina niri asko gustatzen zait. Bai, mesedez. gustatzen didazu beraz. Qué gozada. Dios, mierda. Bai, pinta zuen eta gertatu da. Zuri pixka bat beltza zen, bai. Oso ona. Benetan, Gareth, mila esker benetan. Eskaini didazun denboragatik, zure etxeko ateak irekitzearen, eta zaren bezalako izatearen eta euskaragatik egiten duzuna egitearen. Bai. Eskerrik asko benetan, plazera handia izan da. Bai. Aizu, elkartuko gara, ez? Eskerrik asko. Mila esker, bikain txegi. Bai. Hau pasu. With his same old same bed. We only said goodbye with words. I died 100. Azaltzeko tenorean, Mikel Azkonarekin lotu gara berriz. Londresko sekretu pare bat kontatzeke omen dauzka. Sekretuak badira, akaso ezingo dizkit kontatu. Auskalo. Niri adibidez hau, flipante ditzen zait. Biluzik, ikusten da adreilua, ikusten da... hau zarkitua dago, respetu moduko dago, ez? Hau zarrekiko ere, ez da bota eta berriz eraikita, ez? Ez dauka... bastante britanikoa asuntoa. Oso nostalgikoa zera, ez? Bueno, gusten dakit, ez dakit, ez? Badauka, hor xarma badauka. Bai, ez dakit, badirudi, inglesak beti kuriosa izan da, egon direla estilo bat ezin topatu, mendetan zehar. Neogotikotik neoklasikora, saltoka batetik bestera, nahazten eta badirudi garai viktorianoak edo Victoria Reginaren garai horiek etxe hauek egin zirenekoa hori mantendu dutela beraien identitate bezala. Horiekin gelditu dira. Eta baita erlazioa du ere, Bigarren Mundu Gerran ia London osoa deusestatu zen. Eta baita 1976ko zutean ere osorik errezen ere, orduan geratu zaien gutxi hori hartu dute gaien identitatea. Karakteristikoa ditzen zait. Londres niretzat hori da. Azkenean etxe hauek hor non adreilua, bilusik adreilua ikusten den, taxi tipiko horiek, telefono kabina mitiko historiko horiek, ez? Eta posta... Posta, bai, hor ikusten den. Horiek, eta telefono kabinan esan duzula, hor ikustu zuen Eliza hori adibidez, Gilbert Scottena da, telefono kabina hori diseinatu zuena. Suposatzen dut gorria izango dela, ez? Kabina bezala? Morea. Bada? A ber, kotillatzea. Aizu, gorria edo morea baino beltza dirudi, Ez du... Bai, bueno, normalena polita. Gaur argi gehiago du txakur honek. Bai? Polita? Gogoa du jolasteko. Argiaz gain. Bueno, bintzat, telefono izango du barruan, ez? Tiponek egin badu, ez? Oze, txistakoa, tira. Gozen hemendik, zerbait jatia, Ez du, 6.167 lagun kalean, daude, Hackney bakarrik. Enekien, baina izan da. Hori arbizu 6 aldiz da. Bai, ez dakit arbizun zen mazareten, baina... Bai, azkenean Londres da ezberdintasun sozial ikaragarria ditun hiri bat. Eta hori Hackney bakarri, ez dut pentsatu nahi ere London osoan. Hackney zema biztale dago? Nik uste dut 150.000 edo lako. 150.000 auzuntan. Bai, azkenean hemengo gero erakutsiko dizuet mapa bat, baina auzoak dira hiriak bezala. Bakoitzak bere udaletxea du, bere hauteskundeak, beraien zaborbilketa sistema ezberdina, orduan, bai. Atezatekoa badago hemen, ere? Ez nik dakidanik, baina ez da, bueno, ez dago hain urruti, ez da sistema berdina, baina bai gelditzen dira atezate, beste poto ezberdin batzuk erabiltzituz. Bueno, etxean bezala sentituko gara.
arkitekto baten etxea. Txukuna, elegante, Bueno, arkitekto bikote batek Londresen ordaindu dezaken pixo bat. Baina zorte euken nuen egia esan. Haizu, komentatu diazu Londreseko mapa bat erakutsiko zen idala? Bai. Hortik duzun edo... Bira, justo, Laida sartzen nahi da, bai. Zure neska Laida, ezta? Epa! Kaixo! Peio, zutara Peio! Ongi? Ongi, eta zu? Plazerra, ongi, hemen gaitze. Tasko. Zuen eitzen, kotila zen pixkat. Aitzen, Justo mapa bat erakutsi behar zidan. Bai, ze mapa? Bueno, ez, pentsatu non, zera, Charles Buzen bai. marabila hau. Pobreziaren mapa, bai. Hau ze mapa mota da, zer rollo pobrezia? Bai, ikusten duzu, bai, bueno, nik deitzen du pobreziana, egiten du sailkapen bat, klase diferenteak nola ikusten zituzten gara hortan, bai. Eta ikusten duzu, bai, ilunena, adibidez, hemen ikusten zau Paddington dela iluna, hori da lowest class, vicious, semi-criminal. Horrela sailkatzen zituzten, bai. Fuertea dago, Bai, horrek erraten du nondik datorren. Bai, klase... Eta hau, zer egiten zuten aztertu, iria honen baitan gero erabakiak hartzeko? Dudari gabe hori klaseen importantzia hori kontuan hartzen zen. Iria garbitzeko prozesu horretan. Bai. Zentroak aberatsagoentzako edo aproposuzteko eta... Bueno, beraz, ez da berria egun egiten den hori ere, ez? Pues, ikusten duzu. Joder, hau fuertea da, benetan, A drummed up country boy who never knew his place. He said, return to me. He knows so much about this. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it bad. Aizue, janari indiarra, baina sagardoa. Zuek nungoak zarete, azkenean, euskaldunak, hemengoak, ze... Ni Hondarrabikoa izan da, familia gehien, osorik Hondarrukoa dut, amaren partetik, Hondarribin ez dugu inor. Eta Hondarribin kanpotarra naiz, kanpotar bezala edo etiketatzen zaizu. Eta aldi berean, Hondarruko familia barruan ni naiz Giputxia. Kanpotar, batean da bestean. Hori da, ez zera inoiz ez dituzu baldintza guztiak betetzen. Eta hemen Londresen etxeko? Eta hemen ez dago inorri ez aio inporta hori. Zita bat geneukan Londresekin, eta erlojuak estalirik aurkitu ditugu. Hala ere, tenoreko iritsi gara. Akaso gurpil gainean gindoaz delako. Bai, askotan bizitza pentsatzen duguna baino arinagoa da. Eta uste ez duzun lekuan, indarra topatzen duzu segitzeko, berriz ekiteko. Erritmo honean joan ez gero, izan ere, non ote dauden mugak. Askotan, pausu bat bakarrik eta dena aldatzen da. Kanpotik bezala, barrendik. Keinu txoroenean, uste ez duzunean. Goodbye lagunok, we'll miss you. Gitarra astindu, ta ikusi kanturik baduen, hor nonbait ezkutua. Behatzak bihurritu, ean horbaitek aztu baduen, akorde minorren bat. Ta mineman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Katedral batekin, egalik gabe sortu ziren, abesti pusketekin. Bertako beratetik, sartzen diren eguzki izpien, energiaz berrekin. Taminen man arte, zure falta izan, ez
Ondo, hau pazu. Aupa.